Bai, bueno, ongi etorri eta egunon burkide guztioi, hemen zaudeten burkide guztioi, Atarrabera etorri zaretenoi eta baita etxetik edo herrietako asanbladetatik telematikoki jarraitzen ari zareten guztioi ere. Bueno, pozgarria da urte eta erdiz pandemia dela eta elkarrekin elkartu ezin da egon ondoren, berriz ere elkar ikustea, elkartzea eta indarra hau nabaritzea, eta ikusten da bezala aurrera goaz eta ez da gutxi. Hasi baino lehen, hor kanpoan karpetekin batera FP2 maskarak banatu zaizkizue eta mesedez jantzi maskara horiek, guztion osasunerako onuragarriagoa izango dalako, maskara horiek jantzita izatea. Dakizuen bezala segurtasun handiagoa eskaintzen dutelako. Belarrietan miniten baldin badizue gomak tiratu ondo eta aber tximel eta belarriak ebitatzen ditugun, Gaurko batzar honetan bi puntu nagusi landuko ditugu kongresu prozesuari lotuta. Lehena azken urteotako balantze politiko organizatiboa izango da, eta bigarrena irailaren 29an abiatuko den kongresuaren araudia eta berme batzordea. Horiek izango dira bi puntu nagusiak. Puntu bakoitzaren ondoren galdera eta hausnarketetarako tartea egongo da, eta amaieran bozketak egingo ditugu. Telematikoki jarraitzen ari zaretenok ere parte hartun bertan, emisioaren ondoan ikusiko duzue hutsune bat dagoela, hor zuen galdera eta hausnarketak idazteko, bidali eta guztiak pasako ditugu. Bozketak eta egin ondoren datorren kurso politikoari begirako erronka nagusi batzuk ere marraztuko ditugu, naiz eta sakonago lantzeko aukera ere egongo den aurrerago, eta gero aipatu azalpenak eta jarraitu ahal izateko, gaur pantailarik eta ez daukagu, baina banatu zaizuen karpeta horretan eskema oso bat daukazue hortarako xe, azalpen horiek jarraitu ahal izateko. Batzarrari hasiera emateko lehenik pixka testuinguruaren zertzala txiki batzuk eman. Bistakoa denez, pandemiak erabat markatutako testuinguru batean datorre sorturen kongresu prozesu hau, pandemiak azeleratutako testuinguru batean, eta azken urtetan jada marrazten ari ziren joerak indartu egin dira. Batetik politika neoliberalen eta privatizatzaileen faktura kobratu digu pandemiak, osasun sisteman, hezkuntza sisteman, zaharren egoitzetan eta bar. Bestetik, zaintzak gure bizitzetan duen zentralidadea ere agerian geratu da, sistema kapitalistaren oinarriak sostengagaitzak direla azalduz, eta hirugarrenik kolapso ekologikoa saihesteko behar besteko determinaziorik ere ez da ageri agintarien aldetik. Horrez gain, krisi ekonomiko latz baten atarian gaudela ematen du, eta ikusteko dago guzti honek ere jendartearen balioetan zer nolako eragina izango duen eta nola aterako garen guzti honetatik. Eta euskararen aurkako erasoaldi berri baten bete-betean ere iristen gara kongresu prozesu honetara. Eta hau dena noski Euskal Herriak burujabetzarik izan gabe. Aipatutako erronka guzti horiei aurre egiteko sakoneko aldaketa politiko, sozial eta ekonomikoa behar da. Hori ari gara aldarrikatzen. Aldaketa radikal bat, baina behar besteko tresnarik ez duen herria da gurea, menpekoa. Hau da joko zelaia eta testuinguru horretan eutsi behar diogu kongresu prozesu honi. Orain arte bezala, Euskal Herriaren erritmoa bizkortzeko edo bizitzeko bokazioz, erronka sozial eta politikoen pultsua azkartuz eta estatuei aurre eginez. Aurretik ordea, gaurko punto nagusietako bat, esan bezala, balantze politiko organizatiboa egitea da, eta hori azalduko digute David Pla Martin kideak eta Itxasne Fernandez Duarte kideak.
on guztioi. Gotzonek esan duen bezala, guri egokitu zaigu balantzearen azalpena egitea. Aste hauetan egon gara herri batzarretan horren inguruan eztabaidatzen, orduan saiatuko naiz, gehiegi ez luzatzen, bai? Balantzean hiru idei edo hiru bloke nagusi azpimarratu ditugu, ez? Alde batetik estrategia aldaketari dagokiona. Hor esaten zen, estrategia aldaketa oraindik badala gure referentzia nagusia. Bada gure referentzia nagusia duela 10 urte, duela 11-12 urte, Euskal Herria eta askapen prozesuak inkalarrian zegolako, ez. Ezker Abertzaleko antolakunde gehienak ilegalizatua zeuden, jendartean eragiteko gaitasun mugatua genuen, eta garrantzitsua dana askapen prozesuari agertoki berriak irekitzeko zailtasun handia genituen. Zentzu hortan, esan bezala kinkalarrian zegoen askapen prozesua. 10 urte geroago, gure proiektu politikoa babes handia du euskal jendartean. Tresnak sortu ditugu eragiteko, eta hirugarrenik aurrera egiteko aukera guztiak irekia ditugu oraindik, ez? Zentzu hortan, azpimarratu behar dugu prozesu arrakastatsua izan dela. Eta horretarako hori neurtzeko begiratu behar diogula munduan eman diren beste prozesu batzuei, ez? Sarritan ez gara konturatzen zenbat mugimendu iraultzaile, zenbait askapen prozesu gelditzen dian bidean, ez? Zenbait desagertzen diren. Batzutan ez direlako gai izaten egoera irakurtzeko ongi, ez direlako gai izaten egokitzeko, eta beste batzutan aldatzen, saiatzen ari direnean, satitzen direlako, edo blokeo batekin aurkitzen direlako, ez. Gu ere alako arrisku baten aurrean egon ginen, eta huelta eman diogu, ez. Eta uste dut, garrantzitsua dela hori kontuan hartzea, ez. Egia da, prozesu korapilatsua izan dela. Zailtasun handiak izan ditugula. Horregaitik esaten dugu trantsizio bat izan dela, trantsizio luze bat, ez? Buelta emateko, egoera horri buelta emateko, behar zalako egokitu, antolakunde bezala, behar genulako ere, prestatu ziklo politiko berri hori definitzeko eta aurre egiteko horri tresnak sortzeko, ez? Eta zentzu hortan hori, izan da trantsizio luze bat, ez? Trantsizio zaila eta oztopoz beterikoa, ez? Estatuek ere, hola jokatu dutelako, ez? Prozesu hori, aldaketa hori zailtzeko, uste zutelako egiazki gurekin bukatzerik bazutela, ez? 10 urte beranduago, harrotasunez esan dezakegu, ez dutela lortu, eta hemen gaudela oraindik, eta aurrera egiteko prestutasun guztiarekin, ez? Prozesu korapilatsua izan da, eta bide hortan egoera zail bat bizi izan genuen duela 5 urte ere. Hor, oztopo horiei aurre egiteko zailtasunaz genituen, blokeo hortatik ateratzeko zailtasunak genituen, eta horrek eraman gintuen olako krisi politiko eta organizatibo sakon batera, ez? Testuinguru horretan egin genuen abian eta zoardia prozesuak, ez? Eta hor nolabait saiatu ginen ziklo politiko berriari ekiteko oinarri politiko eta organizatiboa finkatzen, ez? Zalantzari gabe, ziklo politiko berriaz ari garenean, ari gara luzera begiratzen, ez? Eta hor, jarri genituen oinarri horiek nolabait perspektiba horretatik begiratu behar dira, ez? Ez da berehala lortuko genuen zerbait, oraindik trantsizio horretan gaude, ez? Bigarren ideia da, zoardiatik ona askapen prozesuan urrats sakonak eman ditugula, ez? Hori nolabait ulertzeko 3 bloketan edo neurtu daiteke, ez? Alde batetik, zikloen arteko trantsizio hortan, ez? Ziklo politiko berria irekitzeko behar genulako itxi aurreko zikloa, ez? Eta zailtasun handiak genituen, estatuen jokabidearen aurrean nagusiki, eta hor, azken urte hauetan lortu dugu etaren zikloa deitu izan den horri bukaera ordenatua eta txukuna ematea, ez? Horrela gauzatu zen armagabetzea, herritarren babesarekin eta estatuei pultsoa botaz, eta horrela gauzatu zen gero ere etaren desagerpena. Barne kohesiotik eta zentzu hortan lortu dugu igatzen gintuen egoera hori gainditzea eta aurrera begira proiektatzea, ez. Eta zikloen arteko trantsizio hortan ere garrantzitsua da preso politikoen eremuan eman dian urratsak, ez. Badakigu oraindik lan handia egiteke degula, baina egia da
orain arte topatzen ginela harresi batekin, ez? Eta horrek etxipena sortzen zuen eta gure aukera politikoak baldintzatzen zituen, ez? Oraindik urrun gaude, gauzak ez dira nahiko genuken bezain azkar, baina hasi gara urratsak egiten, ez? Lortu dugu behingoz estatuak mugiaraztea, ez? Eta zentzu hortan hor gaude, ez? Ziklo politikoen trantsizio hortan urrats sakonak eman ditugu azken urte hauetan, ez? Bigarren elementua aipatzeko da joku zelaiena. Hor, joku zelaiak aspaldi hontan esaten ari gara Espainia krisi sakon batean murgilduta dagoela, ez? Eta azken urte hauetan hartu ditugu erabakiak horretan eragiteko. Alde batetik Espainiako Kongresuan, hartu ditugun erabakiekin agertoki berriak sortzeko, ezintzeko edo zailtzeko indar nagusien artean berriz ere estatu akordiotara iristea krisialdi horri irtera adostu bat emateko, eta horrekin batera gure epe motzeko helburuak gauzatzeko aukera ireki dugu, ez? Aukera lehioa deitu izan dugun hori, ez? Eta joko zelaiek ikuspegitik ere dago, Nafarroa garaian eta Ipar Euskal Herrian azken urte hauetan eman diren aldaketak, ez? Nafarroan, orain nagian ez dugu behar bezala baloratzen, ez? Baina urtetan egon gara erregimena deitu izan den horren nagusitasun erabateko batean, ez? Eta azken urte hauetan lortzen ari gara hori aldatzea, ez? Aldaketa soziologiko garrantzitsuak gertatzen ari dira eta gaur egungo egoera ez da duela 10 urte genuena, ez? 2015an eman zan urratsa handia, aldaketaren gobernua deitu zan horrekin, lortu zalako erregimena instituzio nagusietatik kanpo gelditzea, ez? Duela 2 urte ez zen aukera hori errepikatzerik izan, baina oraindik ere hor eragin dugu erregimenaren indarren artean arrakala sortzeko eta eskuina nafarzale edo deitu izan den hori, baina Espainiaren menpekoa besterik ez dana, isolatzeko eta saiatzeko ahalik eta potere gutxien izaten, ez? Eta beste horren beste esan dezakegu Ipar Euskal Herriari dagokionez, ez? Bada aldaketa historiko bat eta behar bezala baloratu beharrekoa, ez? Lehen aldiz, Ipar Euskal Herriak lortu du bere instituzionalizazioaren prozesu hortan lehen urratsa, ez? Euskal lurralde horien aitortza eta eskuduntza zehatz batzuk eskuratu dira. Egia da eskuduantzak ez direla esanguratsuak oraindik, baina izan da lehen urratsa markatzeko gure lurraldea eta markatzeko abiapuntu berri bat hurrengo urteei begira, ez? Eta instituzionalizazioa zarago, Ipar Euskal Herrian ere bestelako mugimenduak ematen ari dira, ez? Duela gutxi arte, ezker abertzalea nolabait abertzalegoa zegoen sokoratua, edo saiatzen zian sokoratzen, eta egun izugarrizko zentralidade politikoa dauka, ez? Eta garai batean Frantziari begiratzen zioten asko eta asko, gero eta gehiago ari dira begiratzen Euskal Herriari, ez? Eta uste dugu horrek aukera handiak irekitzen ditula, ez? Eta hirugarren elementua da, ziklo politiko berriari ekiteko behar ditugun tresnen ikuspegitik, ez? Alde batetik urratsa handia eman dugu EH Bildu eta EH Bairen garapenean, funtsesko tresnak dira, nolabait, hoien baitan biltzen dialako, metatzen dialako indar ezkertiar eta soberanistak, eta funtsesko tresna dira egiturazko aldaketak gauzatzeko, ez? Urte hauetan, babesa lortu dute, bi talde politiko horiek, EH Bildu eta EH Bai, babes sozial handia lortzen ari dira, eta gainera alternatiba bezala proiektatzen ari dira ziklo politiko berrian, ez? Zentzu hortan, sortuk inbertsio handia egin zuen, bi tresna horien bultzadan eta aurrerapenak ikusten ari gara, ez? Eta badago beste kontu bat guretzat ezinbestekoa dana. Euskal Herria aldatu nahi baldin badugu eta egiazko aldaketak gauzatu nahi baldin baditugu guretzat ezinbestekoa dana, ez? Eta da dinamika sozial deitu dugun hori, ez? Eta urte hauetan ikusi dugu Euskal Herrian dinamika sozial oso indartsua dagoela, ez? Eta hori ezinbestekoa da sakoneko aldaketa egiteko, jendartearen baloreak aldatzeko, eta zentzu hortan bi eremu horietan nahiko baikor izan gaitezke, ez?
Eta hirugarren ideia balantzean agertzen dena da, ez garela egoera honekin asetzen. Lortu ditugu gauzak, urrats sakonak eman ditugu, baina egin ditugu hankasartzeak ere, utxuneak izan ditugu, eta hoiei erreperatu behar diegu egoera berriak sortu nahi baldin baditugu. Horre, aste hauetan egon gara hiru gairen gainean eztabaidatzen nagusiki. Lehen esaten genuen, adibidez, joko zelaiei dagokienez, esaten genuen Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aldaketa sakonak eman direla. Eta horrek garrantzia estrategikoa duela gure askapen prozesuaren ikuspegitik. Baina egia da Euskal Herria subjektu bezala ahuldu dela azken urteotan. Horra, aipatzen genuen nazio eta upada nolabait ahulduta agertzen dela. Eta hori izango da, ziurazki, kongreso honetan erantzun beharko dugun erronka nagusienetako bat. Eta horrekin batera berdin gertatzen da burujabetza prozesua deitu izan den horrekin. Pultsu horri ekin behar diogu, gero eta gehiago edo askotan ikusten degulako Espainiaren erreferentzia agertzen dela gure eztabaidetan, eta behar dugu burujabetzaren pultso politikoari eutxi, bai herri gisa eta baita ere lurralde administratibo bakoitzean. Eta hirugarren elementua, hirugarren utxunea edo hirugarren kezka dinamika sozialaren artikulazioari dagokio. Esan dugu, dinamika sozial potentea badagola Euskal Herrian, baina egia da nolabait badagola sentsazio bat modu sakabanatuan daudela borrokaldiak. Horrek ere badu garrantzia, erronka zehatzei aurre egitea, eta horri balorea ematen zaio horrela ere eraikitzen dugulako gure proiektu politikoa, baina uste dugu aldaketa politiko eta soziala gauzatzeko behar dela, bestelako erreferentzia bat, behar dela indar horiek danak norabide berean jartzea. Eta hiru kezka nagusi horien gainean ibiliko gara kongresuan. Egin ditugu herri batzarrak, eta esan behar da, egindan balantze honekin nahiko adostasuna dagoela. Bai lortutakoekin, eta baita ere detektatu diren utxunekin, gaizki egindakoekin, eta barrez. Zentzu hortan, uste dut nahiko bateratasuna dagoela. Atera dira ekarpenak, eta ekarpen horiek landuko ditugu prozesuan zehar, aurrera begira kokatutak. Beste batzuk ere gero irekiko dugu tartea hemen horiek buruz hitz egiteko, galderak egiteko, iritzia emateko, eta barrez. Baina nik nahiko nituzke aipatu hiru kontu atera izan direnak. Naiz eta orokortuak ez dien izan, uste dut merezi dula. Batetik dago batzuk, zuetako batzuk, esan dezue pixkat balantzea baikorregia egiten degula, autokonplazientea edo. Eta nik uste dut jasotzen direla kezka asko, eta hori autokritikatik jasotzen direla. Baina hala ere, ulertzen dut ere kezka hori. Kezka ulertzen dut zentzu zehatz batean. Herri bat askatu nahi dugu, jendarte justu bat eraiki nahi dugu, eta horrek zorrotzak izatera eraman behar gaitu. Baina kaso egin behar dugu zorroztasun hortan esitotzeko. Askotan zalantzetan eta olako eztabaidetan indar pilo bat sautzen dugu. Eta uste dut garrantzitsua dela indakoari balorea ematea. Autoafirmazio hortatik gaitasuna izango degulako urrengo erronkei egiteko. Orduan, kritiko izan gure buruekin bai, aurrera egiteko ikuspegian egon beti, baina uste dut aurreratutako hoien aurrean ere harrotasunez jokatu behar degula. Bigarren kontua, aipatu izan da, toki asko ematen zitzaiola EH Bilduri gure balantzean. Nolabait askotan agertzen den eztabaida hori, lan instituzionala eta lan sozialaren arteko betiko eztabaida hortan. Eta egia da, asko agertzen dela EH Bildu eta EH bai gure balantze hortan. Baina uste dut ulertu behar dela zergaiti dan hori. Lehena da sortu azken urte hauetan lan handia ginduelako hortan. Nahi genitulako tresna horiek indartu eta horri denbora eta lan asko eskaini diogu. Baina hortik harago ere, EH Bildu eta EH bai, ulertu behar dugu EH Bildu eta EH bai ziklo politiko berri hontan funtzesko tresnak direla. Indarrak biltzeko, ezkerreko subiranismoaren etxea izateko eta aldaketak gauzatzeko bide hortan.
Zentzu hortan bai, ematen diogu garrantzia eta eman barko diogu etorkizunean ere, ez? Gero egia da ere, proiekzio publikoan askotan gertatzen da, ez? Nagusitzen dela eremu instituzionalean egiten diren gauzak, ez? Baina horrek ez du esan nahi, herri hau apal dagoenik bere eguneroko bizitza hortan, ez? Dinamika pilo bat egiten dira, dinamika pilo bat, ez? Eta horiek guztiak beharrezkoa dira hemen aipatu ditugun lorpen horiek lortzeko, ez? Guk puntu bat eskaini diogu txostenean dinamika sozialari, baina dinamika sozialak dana blaitzen du, ez? EH Bilduren eta EH Bairen emaitzak ez lirateke posible izango, kalean egin dugun lan hori kontuan hartu gabe, ez? Orduan hor ere jasotzen da dinamika soziala. Eta presoen eremuan egin ditugun urratsak ez lirateke posibleak izango. Hor, herriz herri, auzoz auzo, adostasunak lortzeko, aldarrikapen hori kalean mantentzeko egindan lan horrengatik izango ez balitz. Aipatu dugu ere, Nafarroan eman dian sakoneko aldaketak, Ipar Euskal Herriaren instituzionalizazioan eman dian urratsak. Nafarroan aurretik ziklo mobilizatzaile potente bat egon zen. Eta horrela iritsi ginen aldaketa hortara. Ez da bere sortu, ez da izan bulego batean adostutako, alderdien artean adostutako zerbait. Horatzean mugimendu sakona egon zen. Eta beste horren beste esan daiteke Ipar Euskal Herriaren instituzionalizazioan. Urteak izan dira hori borrokatzen, garai batean departamenduaren alde, ondoren lurralde elkargoaren alde, eta horri guztiari balorea eman barzaio ez. Zentzu hortan hori sortu, bietan egon behar da. Bietan egon da eta bietan egon behar da aurrera begira. Bai EH Bildu eta EH Bai bultzatzen, baina baita ere dinamika sozial horri beste bultzada bat ematen, ez? Eta Ziur Aski Kongreso hontan, bigarren hontan jarri beharko dugu arreta gehiago, ez? Ikusi dugulako, beharrezkoa dela eta egiazki askapen prozesuari bultzada berri bat eman nahi baldin badigu, ezinbestekoa izango da. Eta hirugarren kontua, igual hau gehiago maila pertsonalean aipatu behar dut, balantzeari buruz lehen eztabaidak egiten ari ginenean, egituran, bikidek esan ziaten, balantzea nolabait oso ikuspegi zuzendaritzakotik egina zegoela, eta Ziur Aski ez zuela jasotzen, herrietan eta auzoetan bizi dugun errealitate hori, ez? Eta zer pentsa eman zian horrek, ez? Eta egia da, askotan joera hori daukagu, ez? Egia da kasu honetan, saiatu garela nolabait askapen prozesuaren gakoak diren horietan arreta jartzen, ez? Begirada altxa eta ikusi zertan aurreratu dugun. Eta zentzu hortan bai, jende batek agian ez du bere burua, ez? Bere eguneroko bizipena, bere eguneroko miseriak islatuak ikusten, ez? Baina hortan pentsatzean ere, nik uste dut azpimarratu behar dela, hori jasotzen ez den arren errealitate hori, balantze honetan azpimarratzen dian lorpen hoien guztien atzean, ez dagoela bakarrik zuzendaritza bat, ez dagoela bakarrik zuzendaritzarik eta bat. Hoien guztien atzean alegin kolektibo itzela dago, ez? Presoenean, aipatu dugu, mobilizazio ziklo horietan aipatu dugu, hori ez da, bada ere egiten dugun hori. Eta uste dut garrantzia eman barzaiola askotan sortuko militantea fase politikontan, edo urte hauetan ez dalako irresa izan, ez? Ez dugu jarduera publikori jendeak ez daki oso ongi zer egiten dugun, baina gauza asko egiten ditugu, eta lortu diren gauza horiek guztietan zuek zaudete eta milaka herritar daudez. Zurea da hitza, Itxasne. Kaixo, egunon, saiatuko naz azken 4 urte pasatxo hauetan indugun lana 4 gako eta 4 ondoriotan labur biltzen. Alare edukian sartu aurretikan, bai, antolaketa ikuspegi batetik azpimarratu nahiko nituzke bi ideia. Lehenengo ideia da, badakigula, eraldaketa eta alduntze prozesutan, norbanakoan eraldaketa eta alduntze prozesutan, urratsak emateko denbora berri izaten dugula, beraz mugimendu eta kolektibo bat eta zitzeiten aibalin bagea, are denbora gehiago behar dugula. Beraz, azken urte luzetan,
gure jokamoldian izan ditugun zenbait inertzia aldatzeko, denbora berko dugu. Eta bigarren gaia edo puntua landu nahiko nukena edo azpimarratu nahiko nukena da aldaketa horiek denak ertz pila bat justela eta ertz horiek denak ezin diela denak batea aldatu. Beraz, horrek esan nahi du gure prozesua, gure eraldaketa prozesuak ere mailakatua izan behar dula eta beraz lehentasunak eta bigarrentasunak eduki beharko ditugula. Eta ematen nahi gehan urratsak ere, pixkat logika horretan iten nahi geha. 60 urtetako kultura politiko organizatiboa ezin da egun batetikan bestea aldatu. Eta hori presente eukitzia gure egunerokoan garrantzitsua iruditzen zaigu. Beraz horrek esan nahi du, balantziataz hitz egiten nahi gehanean, ez gehala inoiz iritsiko denak gustua gelituko gehan balantze momentu edo egoera batea. Batzuntzako balekoa izango dena, beste batzuntzako gutxigi, motelegi eta beste batzuntzako azkarregi izango da. Eta beraz, garrantzitsua da zentzu hortan, balantze ariketa egiten dugunean ere, talde ikuspegi hori eta abia puntu eta egoera ezberdin horiek kontutan hartzia. Eta hildo hortatik ere, aipatzia zoardian idatzi genuna dela 4 urte, nahi dugun guztian norabide bat dela. Norabide bat, eta han idatzi genuna, gaina ez da nola nahikoa. Orduan, azken urte hauetan induguna, da han marraztu genuen bide horretan urratsak ematia. Eta ez da gutxi, ze urratsak ematen nahi geha. Eta zentzu hortan, Davidek ere lehen aipatu du, iten duguna, balioan jartzea oso garrantzitsua da. Alegia, iten nahi geha. Beraz, antolaketa ikuspegitikan, lehen aipatutxuten 4 gakoa idagokionez, lehenengua da sortun jarduna, bigarrena sortun komunitatea, 3. sortun egitura bea, eta 4. sortun militantzia. Sortun jardunai dagokionez, baloratzen duguna da abaguniari edo momentuari erantzuteko gaitasuna eduki dugula. Baina egia da, zuetako askokin intako buruz burukotan eta herri batzarretan jasotako edukitan, bai jaso dela kezka bat, jaso dugula kezka bat, eta egia da, sortun kanpo proiektzioan, argipen falta bat badakagula. Eta gainea, gure buruari egotzi genion dinamizatzaile politikoan funtzio horretan ere, egia da, azken urte hauetan, bai EH Bildu eta bai EH Bain denbora asko eman dugula, lehen Davidek ere aipatu du, baina esan beharra dakagu, ziklo politiko hontan bi tresna horiek, edo horiei, egotzi jogun funtzioa inalizateko, beharrezkoa zela, indugun lan guztia itia. Eta jardunan inguruan, 3. ideia azpimarratu nahiko nukena da, oaindik anoain nazio ikuspegian jarduteko jugun zailtasunak, nazio ikuspegi batetik hausnartzeko, ekiteko eta irakurketak plazaratzeko, oaindikan falta zaigula bidea, eta ze esanik ez barne mailako funtzionamoldian bai. Beraz, kanpoa eta barrura behira nazio logika hori eukitzeko, eukitzia bada erronka nagusitako bat. Bigarren gakoa, sortun komunitatea dagokionez, Davidek lehen ere aipatu du, nondik gatozen, eta ni ez naz luzatuko horretan, baina bai azpimarratu nahiko nuke, aurrean nahi bali badugu, nahi eta nahi ez, komunitate kohesionatua izan berra dakagula. Eta hoi, izan da, ezker abertzaleak eukidun altxor handienetako bat, kohesioa, mantentzia, gauza guztian gainetikan. Bino, egia da, hola izateko, nahi eta nahi ezkoa dela, saretu eta elkarrezagutzia. Ezker abertzaleko komunitate historikotik arago, herrigintzan jota fuego lanian nahi dien kide horiek denak sortun baitan
nola binkulatu, oandikan esan dezakegu, zeregin horretan nahiko, ez dugula nahiko genuken bezain beste asmatu, hala ere, bai, baloratzen duguna da sortutik, eta sortun baitan parte hartzeko, tresnak martxan jarritu dugula. Eta horre aipatu ditzakegu, dinamika aktivista propioa, tailerrak edo herria aldizkaria bea. Eta komunitateai dagokionez, bai aipamen bat itia, sortuk abian prozesuan ezker abertzalean bilgune izateko hartuzun ardura horretan, azken urte hauetan, Ernai eta Labekin dakan harreman horretan kohesioan urratsak eman jugula. Hirugarren gakoai dagokionez, sortun egiturai dagokionez, zoardian aurre ikusita genuen antolaketa egituraketa guztian, eredu orokor horretan urratsak eman jugu, eta horren adibide badia konferentzi politikoak, parte hartu plataforma bea, eskala politikoak, norabidetze estrategikoa, plaza hutsak, baino onartu berra dakagu, azken urte hauetan nazio mailako egituraketari jarri jogula, herri eta auzotako egituraketari, baino eskaini jogula herri eta auzotako egituraketari, baino denbora gehiago. Eta horrek, zehazki, eta hau ere jaso dugun zerbait bada, nazio eta herri mailako desoreka bat ekarri du. Beraz, esan dezakeguna da, herri eta auzotako antolaketari, ez jogula nahi bezain besteko indar eta baliabide eskaini, eta hemen badakagu, edo aipamen berezi bat nahiko genuke, hiribildu eta hirigunetan jarraitu beharreko estrategiari, ez jogula heldu. Laugarren gakoai dagokionez, militantzia alduntziai dagokionez, ziklo politiko berrian lanboldetan lanian aituko dien kidegoak alduntzia izan zen zoardian hartu genuen konpromisotako bat, eta hoi, trebakuntza iraunkorran bidez bakarrikan lor daiteke. Eta horregatik, 2019ko konferentzi politikoan, erabaki genuen trebakuntza erdigunea ekartzia. Eta ondorioz esan dezakeguna da, azken urte hauetan eskola politikoa bea egonkortu dugula eta eskola politikotik zenbait ziklo martxan jarri diela, dela iparrorratza, dela kalaka edo dela zumea. Eta alduntzian norabidean, esaten genuen, feminismoa zeharlerro gisa ulertzen genula. Eta hor, diagnostiko sakon bat eta gero, plan feminista martxan jartzea lortu dugu, eta beraz, esan dezakegu, praktika feministetan urratsak emateko barne eraldaketa martxan badakagula. Hor, aipamen berezia nahiko nioke indarkeria matxistan kontrako protokoloan eraberritze ariketari. Beraz, argazki hau eskuartean dakagula aurrea beira lau ondorio edo lau erronka esango genituzke, edo kongresu prozesuan kontutan hartu beharko genituzke. Lehenengoa sortun misio eta funtzio zehatzetan argipena, gehiago zehaztu bertugu, eta hori bada erronka bat. Bigarrena, komunitatea saretzeko tresna eraginkorrak eta iraunkorrak sortu bertugu. Hirugarrena, herri eta auzotako egiturak autonomia maila handiagoa izan dezaten, egonkortzeko baliabideak jarri beharra. Eta laugarrena, ziklo politiko hontan, eremu estrategikotan, indarrak askatuko txusten dinamizatzaile politiko horiek alduntzeko lanian jarraitu beharra. Eta beraz, azken bukatzeko, bai aipatu, begibistakoa dela
induguna handia izan da ere, oandikan badakagula asko ibiltzeko, eraldatzeko, hobetzeko eta egiteko. Eta batez ere, zen horabideetan. Uste dugu handikan olagarruan hanka horiek denak ondo artikulatzeko lana badugula egiteko. Eraikitzaile nahi gean Euskal Errepublika horretan berme izango gean militantzia hoi dena ondo saretu eta militante bakoitzari eman beharreko misio zehatza zein den adostia falta dugu, eta azken finean herri eta auzotatikan iten nahi gean lan hoi dena prozesuan mesedetan urrats kualitatibo batzuk ematia tokatzen zaigu datorren ziklo hontan. Davidek ere lehen aipatu du, baina nik uste garrantzitsua dela iten nahi gean guztiari balioa ematia. Arro eoteko moduko mugimendu baten parte gea, eta herri hontan eman dien, gertatu dien aurrera pausotako askon atzian, ezkerra abertzaleko gure txinaurri lanan ondorioa izan dira. Beraz, iten dugun hortan sinistia importantea, eta are gehiago gure buruangan konfiantza eukitzia. Beraz, hoxe, aurrera goaz, atzea ez balima goaz. Eskerrik asko. Asko luzatu nahi? Bai. Bale, balantzean inguruko azalpenak entzunda, orain galdera eta ekarpenetarako tartea irekiko dugu. Bai, 11:30 arte daukagu hortarako tartea, orduan hemen hitz hartu nahi baldin bauzue mikro askatu, eta gogoratu etxetik ere idatzi dezakezuela, hor parte hartun bertan dagoen formulario horretan. Bai. Egunon, Idazkaritza Nazionalak aurkeztu duen balantzearekin ez gatoz bat herrietako militante asko. Zenbait eremutan balantze positiboegia egiten delako, eta beste eremu batzutan hutsune asko aipatzeke falta direlako. Ez goaz hain ongi. Bestalde, balantze politiko oro ponentzia baten lehendabiziko garria izanik, ez dugu ulertzen Kongresuaren eztabaida nagusiak hasi aurretik balantze hori bozkatu behar izatea. Hori Kongresuaren eztabaida politikoaren parte izan behar du. Kongresuari atea zabaltzen egun honetan, gardentasuna eta zintzotasunaren izenean eta inteligentzia kolektiboa indartzeko asmoarekin, militantziaren aurrean gaudela aprobetxatuz publikoki adierazten nahi dugu, zenbaitkideen artean osoko zuzenketa edo txosten alternatiboa prestatzen ari gara urrirako. Zuzendaritza taldeak duela hilabete batzuk badakien bezala. Badaukagu horren azalpena horri batean hemen, baina gure interbentzioa gehiagiaz luzatzeko ez dugu orain irakurriko. Gero bukatzean, mahaian dauden kidei emango diegu, parte hartu.eusen bidez militantziaren esku uzten ahal izateko. Hemen dagoen beste norbaitek nahiko balu, Amaiaren eskatu eta emango dizuegu. Osotariko zuzenketarekin sortu indartzea eta eztabaida beraztea dugu helburu, ikuspegi eraikitzailearekin. Kongresuaren ariketa kolektibo honetan guztion ideiak eztabaidan jarriz, indarturik aterako baikara. Lotu gaitezen eztabaidan. Eskerrik asko. Bai, hitz hartzen duzuena mesedez esan nortu zareten eta ze herritatik, bai. Beraz, esateko mesedez izena eta ze herritatik. Eta guztiok hitz hartzen duzuena mesedez aipatu hori, bai. Barkatu, Katix Astibia Leitzatik. Bai, eztabaida irekiko dugu eta denon artean egingo dugu, ez? Nik uste dut antolakunde batek
egin behar duela bere jardueraren balantzea, ez? Eta hori dagokio, beti egiten dugu, ikasturtean zehar ere, ikasturtea bukatzean egiten dugu balantzea, ez? Eta hori bera egin dugu orain. Nik uste dut ez duela zentzurik balantzearekin, nolabait, emendakin edo zuzenketen prozesu bat eta barri egitzea, ez? Gero bitxi da, eta hola esan beharra dago, bitxi da nolabait zuzenketa, osotariko zuzenketa aurkezteko asmoa adieraztea, oraindik txostenik ez dagoenean, ez? Esan nahi dut, ez garela ari ze proposatzen dan, eta horren aurrean zenolako jarrera dagoen, ez? Ari gara hitz egiten beste egitasmo bat edo beste zerbait gorpusteaz, ez? Eta antolakunde honi dagokio ponentzia bat jartzea ildo politikoa finkatzeko, eta ildo politiko edo proposamen horren baitan militante guztien artean eztabaidatu ea egokia dan edo ez, eta horren aurrean zuzenketak egitea, ez. Baina hori zeregin kolektiboa da, ez. Zuk aipatu duzu, Katixa, nolabait militantziak zuk esaten dezun bezala pentsatzen duela, ez. Egindako herri batzarren emaitza ez da hori izan, Egia da, kezkak badaudela, denok ditugula, egia da, azpimarratu dien utxune horien gainean asko hitz egin degula, baina jasodan iritzia da, egindako balantze horrekin bat egiten dela nagusiki. Eta bat egiten dela eta balorean jartzen dela aurreratutako hori guztia, ez? Egia da, esan daiteke, dana da, eztabaidagarria hain ongi goazen edo ez goazen, ez? Guk azpimarratzen duguna da, urrats asko egin ditugula. Eta ezin dugula perspektiba hori galdu. Bestela, beste zerbait egingo dugulako, baina ez prozesuan, gure prozesuan aurrera egin. Eta urrats asko egin ditugu. Erronka asko ditugu ere, utxune asko ditugu ere. Eta hoiei erantzun behar diogu kongresuan, ez? Tomas naiz, Ondarri bigoa. Nik galdera edo proposamena bat ekartzen dut. Azken joabeteotan 500 kideri elkarrizketak indizkiezu, ez? Eta iniziatiba oso politia, itzela, kriston lana, baina nik jakin nahiko nuke edo interesatuko litzateke elkarrizketatuak izan diren kide hoien iritzia jakitea, nik ez dut horrek eztabaidaraztuko luke, eta denon onerako, eta, beti beste norbaitek ide bat ematen baldin badizu, zuk ere, zure pentsaera horregatzen da. Eta nik galdera, elkarrizketa horiek edo, militantzen eskutan gelituko den, edo aukera izango duen irakurtzeko, polita litzateke, besteik ez. Bai, horrezatea igual, antolakunde batek ezin duela olako txosten bat, biluzten duen txosten bat zabaldu inoiz, ez? Orduan, elkarrizketa horiek erabili dira txostenean, txostena osatzeko, hor jaso dira iritsi nagusiak, batzuk bai, beste batzuk ez, normala denez, ez? Baina kontuan hartu dira prozesu honetan, ez? Hemendik aurrera militanteen iritzia jasotzeko daukaguna da, osatu kongresu honen baitan sortuko ditugun guneak, ez? Bai nazio topaketak eta baita ondoren egingo dian herri batzarrak, ez? Nik uste dute hor ikusiko dugula militantziak ze pentsatzen duen, egiazki ez, eta hor daukagu aukera gainerakoak entzuteko, ez? Bestea konplikatua da, ni zabaltzean olai txosten batean 500 lagunen iritziak ez dakit ere oso txukuna dan jende horrek egin dituen ekarpenekiko ere, eta zentzu hortan iruditzen zait, guk alegin bat egin da hori jasotzeko, sentimendu hori, ekarpen inteligentzia kolektiboaren mesedetan ekarpen hori biltzeko, eta alegin egin dugu hori biltzeko txosten batean, ez? Iñaki naiz Donostiatik. Nik usten dut, nire kritika edo beste adar batetik edo adar bati buruz da, hala ere nik usten dut balorean jarri behar dela egindakoa azken 10 urtetan, eta naiz eta txostenean batzutan, zuke David aipatu dezun bezala autokonplaziente izan daitekela edo antzeko zerbait, baina nik usten dut historikoki behintzat eta faseak ikusitak azken 40-60 urtetakoak, nik usten dut azken 10 urtetako balantzea itzela da, ikusita nondikan gentozela, ez.
azpimarratu nahi nuen, balorean ibilbidea jarri ondoren, kritiko izan beharko genukela gure buruarekin hain zuzen ere kaltetuak memoria eta elkar bizitzaren arloan. Nire ustez, ez? Esaten ari da, txostenean esaten dela ofensiba handia egonda ezker abertzalearen posizio politikoa igatzeko. Nik ez dut uste ofensiba handia egon dala, baizik eta ari dala egoten, eta etorkizunean ere nik usten dut gogortu egingo dala, ez? Nire ustez behintzat. Eta oroar, ofentsiba horri eutxi diogula uste dugu, nik ez dut uste horrela denik, zeren eta baliabide izugarriak dituzte ikusi dugu azken astetan memorial sortu dutenarekin, gero jeltzaleak badute berea, bere txiringitoa gogora, eta guk gure tresnak baditugu, baina oso eremu txikian, bai sozialki eta bai lurraldetan aritzen direnak, ez? Beraz, indarrak oso desorekatuak daude, iaia ez dugu astirik eta gure kontran aritzen dira medio guztietan, edo medio gehienetan, eta hortan ere nik faltan somatzen ditut gure eremuan tresna batzuk sortzea. Hala ere, lehen esandakoa, balorean dana jartzekotan nik usten dut emandako urratsak importanteak dira, baina gaur egun oraindikan desoreka egon badaudela arlo honetan behintzat. Bai, egunon, Mikel Arraundik. Komentatu balantzean ingurun herrin ateadien ekarpen batzuk. Larraunen azkeneko 10 urte hauetan panorama politikoa erabat aldatu da. Eta hori ezker abertzalearen eta sorturen lanengatik izan da. EH Bilduk kriston indarra hartu du bi udaletan eta nik uste alde hortatik kriston ekarpena egin dela, ez? Baina baita ere ikusten ditugu hutsune batzuk ditugula, horra aipatu da balantzean, sortu eta EH Bilduren arteko harremana, askotan funtzionamendu aldetik Larraun 17 herriz osatutako baiara txiki bada, 2500 lagun bizi gara, orduan askotan funtzionamendu aldetik nasi egiten zaizkigu egitekoak eta hor daukagu erronka bat aurrera begira horrei erantzuteko, ez? Horrekin batera, funtzioei ingurun hitz egiten dugunean eta horrela, batzarretan ateatzen den gaietakoa da militantzia eredua. Horrela ikusten dugu, herri txiki hauetan, askotan kostatzen da parte hartzeari begira, desente kostatzen da gauz batzutako, eta orduan, horrela daukagu, nolabaiteko korapilo bat, azkeneko urte hauetan, askotan hitz egin duguna horretaz, baina ez duguna lortzen erantzutea, ez? Azkenean, jendartea asko aldatu da azkeneko urte hauetan, nolabaite beharrak ere aldatu dira, jendartearen beharrak, jendarte likido gaseoso batean aritzea tokatzen zaigu, eta nik ikusten duten erronka nagusia da nola egokituko dugun sortu erronka guzti horietara, ez? Eta Larraun bezalako baiara batean nola erantzungo diogu horrei. Eta nik hori da pixkoat ikusten duguna herrian. Bai, kaixo, Lander naiz Gasteiztik, eta nik memoria eta relatoaren inguruan komentari bat egin nuen. Uste dute aurrera pausoak eman dira azken urtetan, eta egia da, memoria osoaren aldarrikapena indartu egin dela euskal gizartean, eta estatuek eragindako violentziaren errealitatea gero eta ezagunagoa egin dela, hainbat ekimen egin dela erakundeetan ere bai, udaletan, eta barez, eta zentzu horretan aurrera pauso batzuk eman direla argi dago, baina egia da, nabaritu dudala, kezka handi bat dagoela gure jendean, gure komunitatean, bakigu ze zailtasunak dauden,
guk behar dugun guztia eta nahi dugun moduan kontatzeko, eta bitartean makinari indartsu bat dagoela kontakizun faltsu bat inposatzeko, eta aipatu da Gasteizen jarri diguten zentroaren adibidea, baina adibide asko daude ez. Horren aurrean nik uste dut indartu behar dugula, beraiek inposatzen dizkiguten marko tranpati horietan erri gabe, guk nolabait gure memoria marko propio bat ereki behar dugula. Nolabait burujabetzaren printzipioak ere memoria eremura eraman, ez? Uste dut hor jakinda eremu lokalean errazagoa dela memoria oso alantzea, errazagoa dela akordio zabalagoak lortzea, azpitik gora egitea gauza horiek, gure, ez dakit, Euskal Herrian zehar badaude toki askotan memoria ekimen pila bat gertutasunetik egiten direnak, 0 kilometroko memoria asko egiten da Euskal Herrian, eta nolabait guk eskaini behar dugu gure komunitateari marko bat elkar ezagutzeko zenbat gauza egiten ari diren Euskal Herrian, eta horrelako kohesio bat bilatzeko guk memorian ere euskal bide bat egiteko, ez? Eta pizkat aparte utzita, eztabaida marko tranpati horietan ezin dugulako berdintasun egoeran lehiatu, eta bereziki guk potentzial eta oinarri sendo batzu daudelako gertutasunetik eta azpitik gora gure memoriaren marko propio bat erekitzeko. Hori da, ekarpena, eskerrik asko. Asmo ez da dana erantzutea, bat egiten dugu, badagoela memoriaren eremuan, badagoela ez zera hausnartu, eta izango da kongresuaren prozesuaren barruan, eta bestela ere landu behar dugun gaietako bat, ez? Azken interbentzioan aipatu denez, hori, aurreratu dugu, baina egia da, badaudela, ez? Bitarteko handia dituztela beraiek memoria inposatzeko, ez? Eta pentsatu behar dugu, batez ere, gure memoria, gure errelatuan nola lantzen dugun ziklo politiko berriaren proiekziotik, ez? Eta hor bai, jarri behar ditugu bitartekoak heltzeko eztabaida horri. Bai, online jaso galdera bat, Guillermo Martorelek egiten du Tolosatik. Euskal Errepublika eraikitzeko bidean, ez al genuke ahalegin bat egin behar beste lurraldetatik etorri eta Euskal Herrian bizi diren lagunekin, Afrikatik, Estatu Batuetatik, Europako hainbat tokietatik, harreman eta elkarlanak indartu behar? Bai, horren inguruan ere hitz egin behar dugu egia da, ez? Askotan, zerein asko ditugula, ez? Eta gauza guztiei, ziurazki ez diegula behar bezala erantzuten, ez? Baina zalantzari gabe badagai bat oso garrantzia handikoa dana, eta horren inguruan ere gogoeta egin behar dugu, eta ekimena hartu, ez? Eta bai, ados. Opa, egunon. Amaia Arrasatetik nik hartzen dut hitza, baina hemen taldekideen babespeian eta Arrasateko
herri topaketa horretan irten zen ideia bat ekartzeko ona. Apur bat, autonomismotik burujabetzarako ardatz horren bueltan hitz egiten egon ginean, estatus politiko berrixan inguruko eztabaida horretan, pixkat EAJ jarrera aurre ikusgarrisa zela aipatu zen, eta zelabait, eztabaida hori parlamentutik kalera ataratzeko egin beharra edo badala guria. Eta arlo honekin lotuta bereziki nabarmendu zen burujabetzakin lotutako ideia horreik, geure lana izenbiko litzakela horreik egunerokotasuneko herritxarren beharrekin, oinarrizko beharrekin eta egunerokotasuneko bizitzakin lotu eta zelabait biztaratzia eremuz eremu daukogun burujabetzarako behar hori eta zelabait ondionbe burujabetza hori ez daukogun arren egunero eraikitzen hasi, ez? Eremuz eremu izan leike hezkuntzatik, teknologiatik, elikaduratik, energiatik, baina zelabait inguratzen gaituen herritxar horreiri biztaratu eguneroko behar horreitan edo oinarrizko behar horreitan aurrera itxeko burujabetzak ze ekarpen inalduzkun eta egitasmoak zelabait praktikatik eraikitzen joan. Eta horretan sortuk edo ezkerra abertzaleko komunidadiak lehenengo lerruan egon beharko leukela. Badauela eta bakigu Euskal Herrian hainbat eta hainbat lekutan eta lehen aipatu da, eskutuko lan asko egiten dagoela gure komunidadiak, baina zelabait horreik biztaratu eta beste jendarteko beste multzo batzukin mebai, nahaztu biko ginakela egitasmo horreitan. Hoixe. Telematikoki beste pare bat galdera bidali dizkigute. Batetik, Gabriel Telo Garziak dio, honakoa galdetzen du. PNV oso indartsua geri da, naiz eta azken hilabetetako kudeaketak desgaste bat eragin. Hala ere, hegemoniko izaten jarraitzen du eta honek lan handia eskatuko dio ezkerreko soberanismoari. EH Bildu indartzea lortu da, baina ez al luke kaletara gehiago begiratu behar, ongi goaz. Eta beste ekarpena Mikel Irastorzak egiten du Baionatik. Azken urtetako bilanarekin bat egiten dut, ezker abertzaleak jakindu zailtasun izugarrien aitzinean aurrera egiten, egiazki jokoan egon delako askapen prozesuaren etorkizuna. Kudeatu behar izan dugu estrategia aldaketa sakon bat baldintzak arrunt zailak zirenean. Hamarkadetako eskema oso baten aldaketa zen. Deituriko etaren zikloa existea zinezko arriskua izan da. Horretaz, jabetu behar dugula uste dut. Horrek izan zitzaken ondorio politikoak neurtezinak izan daitezke, baina seguruenik prozesu politikoan egin diren aitzinamenduak ez genituzke egingo eta ni ziur naiz gibelera egin izango genuke. Beraz, balore handia eman behar zaio egin den lanari. Iraganean bezala, dena eman dugu eta ematen jarraitzen dugu. Hala ere, hutsune handiak ditugu, bai prozesu politiko aldetik, bai mugimendu gisa. Kongresu honetan lortu behar dugu argipen politikoa ondoko urteetarako eta horretan ezker abertzaleak ibilbide argi bat behar du bere oinarri militante eta sozial guztia horren alde aktibatzeko. Zabal dezagun gogoa, barne prozesu honetan parte hartzeko eta indar berrituz burujabetza prozesua azkartzeko, konfiantzarekin eta kohesioarekin. Azken hontatik hasiko naiz, berez galderari dagoen ados gaude. Hori da kongresu hontan daukagun erronketako bat, ez? Nolabait egiten dugun hori guztia, norabide zehatz batean jartzea, ez? Estrategia edo egiten ari garen hori, zertarako egiten dugun ongi zehaztea eta argitzea, eremu batzutan ditugun utxuneak eta horiei nola erantzuten zaien, zentzu hortan ados egiten den aipamenarekin. Eta Gabrielek egin duen galderari erantzuten ere, erantzuna da baiezkoa, gu beti esan dugu, hemen borroka ez dela bakarrik instituzionala, beharrezkoa dela kaleko pultso horri eustea, dinamika sozialaz hitz egin dugu lehen azalpenean, baina hortaz gain ere, ari gara, edo EH Bilduren garapen hortan,
ari gara, jauzi bat eman nahian. Ere, EH Bildu ez izateko bakarrik errealitate bat instituzioetan, baizik eta ere kalean, antolatzeko herri, auzoz auzo, egiteko mobilizazioak aurkezteko bere programa politikoa lantzeko herritarrekin, hor badugu erronka bat urrengo urteetan, eta bai, hortara goaz, eta ados gaude egiten duen gogoetarekin. Davidek esan duen horrei gehitu nahiko nioke, pixkate entzun dien hausnarketatikan, gehitzeko igual erronka nagusi badakagula hildo politikoa herritan nola lurreratuko dugun definitzen, eta zentzu hortan kokatzen dut ez dakite Larraulgo kideak zeizen daka, baina Mikel, Mikelek aipatu duen hori, bai EH Bildu sortun funtzioa dagokionez eta bai militantzia eredua dagokionez, buruz-burukotako kide asko aipatu duten eta azpimarratu duten ideia da, eta baita azken aste hauetan Indian herri batzarretan atea den kezka nagusia da, azken finean herritan egunerokoan lanean nahi gehan kideak txugun oztopo edo ezin praktikoak eta errealak dielako. Hor bai aipatzia, lehen aipatu zuten lau ondorio horietan zeina badakagula. Mikelek esan duen bestela, jendarte eredua aldatzen nahi da, baina ezinbestean etengabeko prueba error hortan aitzia tokatzen zaigu. Hola bakarrikan jakingo dugulako, zer den, zein den inbeharreko bideoi, eta hor azpimarratzia Amaiak aipatzen zuen hortan, eremu askotan, eremu estrategiko askotan gaina gure kidegoa lanian dakagu, eta hor bai herritatikan hasita eta bestelako eremutaraino kidego hoi dena saretzeko kriston erronka potoloa dakagu, eta datozen urtetan hor arreta berezia jarri berko dugu. Opa, kaixo, egunon, Sabi, Iruñetik, kezka bat azpimarratu nahi nuke, igual ja Edurnek aipatu du, Nafarroan Euskararen hildora zonifikazioa gainditzeko urratsak eman behar ditugula, nik ere kezka igual haratago doa, uste dalako azkeneko urte hauetan Euskara ez dugula lehentasuntzat sortun, ezker abertzalean, agerikoa izan da jendartean Euskara albo batean geratu dela, eta gari gehiago pandemia garai honetan, non lo importante gazteleraz kontatu digu mundu guztiak, eta guk hor, uste dut, nabaraitu duela, ez dugula estrategia bat definitua, benetan herri honen berreuskalduntzeari ekiteko, izan ere Euskal Herria erekitzen nahi baikara, baina Euskal Herria erekiko badugu Euskaraz izan beharko da. Eta hori uste dut balantzean azpimarratu beharko genuke, nahiz eta badakidan, eta aurten landu da Euskaren plaza hutsa eta berreuskalduntzeari begirako hildoa martxan ikusiko dugu laster, baina balantzeari begira utxune galanta izan dugula iruditzen zait. Bai, egunon, barkatu, Jose Maria Olarra naiz, eta hasiko nitzake sensazio pixka bat asalduaz, naiz eta labur ingo dena, lasai, eta sensazioa da, horrelako batzarretan, ze gaitasuna dakagun alde kritikotaz bakarrik hitz egiteko. Urte asko, Damaski borroka honetan, kristonak eta bi pasatu ditugu herri bezala, kristonak eta bi, eta pentsazazue gaur egun honea iristeko ze baloreak ditugun. Pentsazazue zenbaitaino eman dugun, gai balimagea herri bezala bizirik egoteko eta eukitzeko daukagun ezker abertzaleak. Bere aulezia guztiarekin, noski. Nik esango nuke, zuzendaritzak aurkeztu duen balantzearekin, ni behintzat bat nator, eta
nire buruarekin ere noski balantzi hori egindageo kritikoa naiz neurri batean bakoitzak ematen dugulako alduguna. Baina kontutan edukita gauz bat, eta nik hori azpimarratu nahi nuke. Gatoz, azpimarratuen bezala, izugarrizko sufrimentotik, izugarrizko borrokatik, eta etaren ziklo amaitu denean, onartu beharra dukagu, neurri batean ezker abertzalea gelditu ginela unbe zurtz. Baina kontutan eduki behar dugu, momentu horretan ere, ilegalizatuta ginela, eta transmisio arazo ikaragarriak izan ditugula. Eta gaur antza ematen da. Esan beharra daukagun herri hau, Euskal Herria, nire ustetan behintzat, oso nekatua dagoela. Urte askotan tensio ikaragarria eukidulako, seme alabak asko izan ditulako sufrimentoan, eta orain nola baiteko inpas luze eta zabal batean gaudela. Orduan, diagnostiko iteko garaian, nik uste behintzat gauza horiek oso kontutan hartu behar dirala. Nun ginen, nun gauden, eta noagoa zen. Nik esango nuke, olako batzarretan, gaitasuna balimakagu bakarrikan alde negatiboak azpimarratzeko, gure buruari mina besterik ez digola egiten. Nik ulertzen dut momentu honetan, ez daukagula behar ainako ezker abertzale sendo bat. Ahuleziak ditugula, noski baiez. Herrietan, zaitasuna ditugula benetako bizkarrezurra eta benetako motorrak edukitzeko. Bai, egia da, hori dena egia da, baina nondik gatoz. Eta jendeak tensio falta horren barruan, balorek aldatu dira, gizarte aldatu da, espainolizazioak aurrera pausoak eman ditu, eta guk transmititzeko gaitasunarik ez dugu eduki, baina ez guk nahi izan dugulako, ezin izan dugulako. Momentu honetan, dakagu gaztedia ez duguna gure ganatzen. Nik hori aitortzen dut. Hor sortu da beste grupo ortodox hori, eta hori da kakan hasten. Baina, esan beharra dago, ezker abertzaleak ez du asmatu epika berri bat gazte horientzako. Eta hori gure errua da neurri batean. Baina baita ere esan beharra dago, beste horien aurrean, gure gaztedia neurri batean ezker abertzaleko gaztedia nahikoa konplejauta dagoela. Eta plaza horietan ez dugula parte hartzen. Esan beharra dago, estrukturak nahiko aula ditugula, lehen azpimarratuten bezala. Bai, egia da. Esan beharra daukagu, momentu honetan Euskal Herria bildu gurea beharrezko, eta Euskal Herria bai ez ditugula behar ainako indarrarekin, nahiz eta bototan oso ondo egon. Egia da, momentu honetan EH Bildu hartzen dugun argazkia oso instituzionala da. Egia da. Eta kalea, masa borroka ideologikoan utzuneak handiak ditugula. Egia da, baina bide horretan guaz. Nahi duguna da, derrepente dena eduki, kontutan hartu gabe nondik gatozen. Nik uste dut, argi eta garbi esan beharra dagoela, zoriontzeko ezker abertzale bat daukagula momentu honetan, pasatata gero. Zoriontzeko ezker abertzalea. Ahulezia handiarekin, egia da. Baina momentu honetan ikusi, lab eta ondala 10 urte ikusi, ez dago zer ikusirik. Momentu honetan ikusi, sortu, eta ondala 5 urte, ez dago zer ikusirik. Momentu honetan ikusi, EH Bildu eta Euskal Herria bai, eta ondala 5 urte, ez dago zer ikusirik. Pausuak nabarmenak ematen ari gerala. Lorpenak ere bai, gure senideak, presoaren senideak, gutxienez, irriparra txiki bat botatzen dute aurrera. Hori gure lorpena dira. Eta momentu honetan, estaduan dagoen krisisa ikaragarria da. Guk ere badako guzer esan, kaso horretan. Nik uste dut, benetan esaten dizuet, 51 urte uste Damaskitela militatzen, jakin dezagon usteik eta gure buruari ere esaten, Dios, hemen gaude, egiten nahi gera, eman dugu, eta pres gaude aurrea eramateko, baina gure artean, kritiko izanik, plano konstruktiboan, baloreak jarri dezagun eindako lan guztia. Eta nik horregatik esaten dut, txostenarekin bat natorrela, eta aurrera besterik gabe. Ez da gehiago luzatu nahi. Eskerrik asko.
Haupa, egunon, ni Maialen Gasteiztik, eta orain, balorean jartzeko kontuetaz eta ibili eta uste dut azpimarratzekoa dela eta balorean jartzekoa ere lehen aipatu da, baina, barne plan feminista sorturen baitakoa ez. Iritsi da momentu batean beharra bazegoela lanketa hori egiteko, heldu da momentua erronka bazegoen eta erronka horri uste dut, heldu behar zitzaion bezala, oraindik dena den uste dut badaudela urratsak emateko, gaurko aforoa ikustea besterik ez dago, ez? Badaukagula lana hemendik aurrera ere hortan. Lehen aipatu da ere, indarkeria matxistaren aurkako protokoloa ere, eta uste dut iritsi garela, ezker abertzale bezala ere, eta sortu bezala ere, orain dagoen behar bati erantzutera, eta gure komunitatean ere egin beharreko lanketa hori egitera. Beraz, balorean jartzeko kontu bat ere iruditzen zitzaidan, eta hemen aipatzekoa baita ere. Kaixo, Igor Sestaotik, nahi nuen parte hartu esateko gauza bat gaur faltan bota dudana, eta da askotan entzun izan dugu lasaitasun estrategikoa hitz egitea gurean, eta gaurkoan ez dugu aipatu. Eta gaurkoan batzutan ez guztioi gertatzen zaigu nahi ditugula emaitzak eta Itsasneren interbentzioan lehentasun eta bigarrentasunetaz hitz egin du, gero inoiz ez dugu lehentasun eta bigarrentasunetaz hitz egin nahi, baina bai nahi nuen ekarri apur bat, ez dakite ikusi duzuen, azkeneko asteetan Euskal Herrian egonda Kanakiako lagun bat, eta lasaitasun estrategikoa hitz egiten dugunean, berarekin hitz egiten, haiek duela 30 urte akordio bat lortu zuten, 30 urteren buruan erreferendum bat egingo zutela adosten zuena. Ezten genion, zelan egin duzue hori eta zuen jendeak zelan, ez gure jendea aserratu zen, asko gainera. Baina egia da batzutan, nahi ditugula emaitzak 2 urteren buruan izan. Eta azkeneko hamarkada ez da samurra izan, guztiontzat, hemen gaudenontzat, baina Euskal Herriaren historian seguruena ez da hamarkada samurrik egon inoiz. Eta 60ko hamarkada esen samurra izan, eta 70koa ez da, 80koa ez da, 80koa ez da, 2000-tik 2010 joan zen garaia ez da ere, eta askotan daukagu tendentzia pentsatzeko ez, aurreko zikloan, mobilizazioan eta beste eredu batzuetara begiratzen dugunean, ikusten dena da, adibidez Irlandan, 98ko akordioen ostean, herri mobilizazioa jaitsi zela, bai, estrategia berri baten planteamenduan zeudelako, eta 2006ko garai horretan ere, arazo larriak izan zituztela, bai, baina 2021an gaude eta Irlandan orain arazo larriak unionismoak dauzka, ez daukalako estrategiarik, bi presidentek edo bi unionismoren bi buruk dimisioa eman dute 2 hilabetetan, eta Sinn Feinek aukera handiak dauzka Irlaren hegoaldean lehenengo indarra izateko hurrengo hauteskundetan, eta lehenengokot aurrera pausu bat emateko iparraldean ere, orduan. Batzutan, tensioak eta ematen gaituzte pentsatzera gauzak gaur behar ditugula eta egia da, guztiok nahi ditugu gaur, baina lehentasun eta bigarrentasun horiek ondo definitzen baditugu eta lehentasunetan aurrera pausoak ematen bagoaz, hor aurrera bidean bagaudela eta aurrera pausoak ematen gabiltzala. Ez dakite zerbait erantzun nahi duzuen edo ez dela... Ekarpen bezala hartzen ditugu, ez? Uste dute hola formulatu ideala eta hori ez. Nik igual nahiko nuke pixkat, nahiko nioke jarraipen eman orain Igorrek egin duen azken interbentzio honi, ez? Eta egingo dut ere, anekdota pertsonal batetik abiatuta igual, ez? Hoitzen dut, 2012an, Norvegian ginela, horre hasi zen Kolonbiako bake prozesua ere, ez? Eta gu kriston inbidiarekin begiratzen genionari, ez? Ikusten genuen hor, FARC eta estatua, mai berean gobernua, mai berean eserita, eta hor nolabait prozesuari, ez? Olako irekiera formala ematen ziotela, ez? Eta esaten genuen, hostias, hau da guk askotan bilatu dugun prozesua, ez? Eta, sentsazio hori, gazi gozoa zan,
alde batetik posten ginean, beraiengatik zalantzari gabe, baina gero gure prozesuaren mugak erakusten zituelakoan ginean. 10 urte geroago, begiratzen baldin badiezu bi prozesuei oso toki ezberdinetan daude. Gurean ditugu aukera guztiak irekiak oraindik. Eta beraiek orain askotan esaten digute nola demontre egin dugun hori. Prozesu arrakastatsua izan zanura, izan zanark, arazo handiak ditulako oraindik. Eta nik uste dut horren kontzientzia izan behar degula. Prozesu askotan momentu batean eredugarriak direla guretzat, baina gero hemen irabaztea ez dela erresa. Ez hemen ezinon, gauza handiak egin nahi ditugulako. Eta egitzen zaite hori, lasaitasun estrategikoarena, perspektibarena, garrantzitsua dela etengabean kontuan hartzea. Bai, galdera bat jaso dugu online, Garazi Barrenetxeak egiten du Arratzutik, eta, galdera pixkat sindikalgintzaren esparruan dagoen blokeoa eta elaren jarrerarekiko kezka, karta sozialean enola ari dan eragiten hori, eta, molde berrien bidez blokeoa gainditzeko beharra, esparru horretan. Bueno, 8 minutu ditugu, hurrengo atalera pasa aurretik, beste hitzartzeri nahi baldin bada. Bale, aurrera egingo dugu, ez baldin bago bestelako ekarpenik. Elarena ez dakite galdera bezala formulatu den, ez dute osongi ulertu. Bai, egia da hor badagola, txostenean jasotzen da, eta nik uste hausnartu behar degula horren inguruan. Sorturi dagokio ere horre ekarpen batzuen hildotik, txostenean ere barneratu da azken ekarpen bat, aipatzen duna lehen ere Jose Marik aipatu izan du, gazteria erakartzeko behar hortaz, eta aipatzen da, sortuk baduela erantzunkizun berezi bat, gazteria prozesu independentista eraldatzailera erakartzeko, eta badu ere ardura berezi bat, ezkerraren baitan askotan ematen dian zatiketak, dagoen joera hori mundu zabalean oso edatua dagona, horiek gainditzeko guk ikuspegi hortatik egin behar dugu beti lan, gure mugimenduaren indarra izan dalako hain arte, eta herri bat, gauzatu nahi ditugun eraldak eta sakon horiei begira funtseskoa delako. Horan zentzu hortan uste dut, elaren posizioa kokatu barra dagoela eta garrantzitsua dela kontuan hartzea, baina ez degula inoiz batailarik galdutzat eman behar, eta hori da batetik, baina era berean ere pentsatu behar dugu, aukera guztietarako, eta egia da orain badugula arazo bat, hortan, eta bilatu behar ditugula artikulazio hori gauzatzeko beste molde batzu. Baina hau dana, irutzen zaite, badala hori, bai kongresuaren eztabaidaren parte bat neurri batean, eta gero egunerokoan ere, gure hildoa zehazten dugunean, kontuan hartu beharreko gauzak. Nik igual bi interbentzio handu dielako euskeran gaia aipatu dutenak, bai aipatzea balantze ikuspegi batetik, euskalduntzian estrategia nora eza aipatu den hortan, plaza hutsa aipatu zu Xabi, eta horri igual bai aipatzea, 2 urtetako barne mailako prozesua berri izan dugula, gai honetan aurrea beira finkatu beharreko bai posizioa eta bai estrategia zein den eta norabidea zein den markatzeko. Eta beraz gaudela oaintxe bertan baldintzetan iniziatiba politiko potente batei heltzeko eta zentzu hortan bai aipatu den bezala kongresu prozesuan iteko dakagune zereginetako bat ere izango da euskalduntzian edo euskeran gaiakin gehiago zehaztea
lurralde eremu bakoitzean zerren bila goazen, eta hortako aukera izango dugu besteak bestea udan izango dien topaketa horietan. Bale, beste galdera edo hausnarketarik ez baldin bada, batzar honetako bigarren puntuari helduko diogu zuzenean. Bigarren puntu honetan, barnea araudia zitze egingo dugu, eta horretarako Nuria Altzugaraik hartuko du hitza. Gogoratu bi asteko epea ondala nolabait ekarpenak egiteko, bi ekarpen jaso dira guztira, eta berak azalduko dugu pixkat gaur bozkara eramango duguna zertan geratu den. Bai, eguerdion. Gotzonek esan duen bezala, araudia eskuragarri izan da parte hartun, eta beraz niri dagokit, pixka bat gogora ekartzea zeintzu diren honen ardatz nagusiak, bozkara eraman aurretik, beraz laburrean jungo da. Abia puntua kokatuko genuke araudiarena bi oinarrietan, alde batetik izango genuke gaur egun indarrean ditugun estatutoak, eta bigarrenik lehengurteko 2020ko otsailaren 8an burutu genuen batzar nazionalean adostu genuen adierazpena, edo adierazpena baino kongresu prozesu honen filosofia biltzen zuen adostasunura. Honetan oinarrituta ere, kongresu honen parte hartzaileak definitzerak orduan, finkatu dugu kongresu honetan parte hartu ahal izango duela horretarako espresuki akreditatzen den pertsona oro, eta zentzu horretan azpimarratzea sortzaileak geran horiek modu automatiko batean akreditatuak izango gerala kongresurako, eta gainontzekoak, esan bezala, modu espresu batean egin beharko dutela bihartik hasita eta irailaren 15 bitarte. Eskubide eta parte hartzaileen eskubide eta betebeharrei dagokionez, aipatzea kongresu prozesurako akreditatzen den kide orok izango dutela eskubidea zuzenketak egiteko, zein hautagaitza proposamenak egiteko, eta baita sufragio aktiborako ere bai, alegia jendea hautatzeko eskubidea. Sufragio pasiborako berriz, eta hala jasoa dugu estatutoetan, eskubidea izango dute sortzaileak diren kide horiek, alegia hautatuak izateko eskubidea. Eta azkenik, akreditatu orok izango du bete beharra araudi honetan jasotzen diren arauak edo irizpideak betetzeko, bai markoak, zein tempusak errespetatzearen ikuspegian. Kronograman, karpetan banatu zaizue kronograma dago, ez dute zehatz-mehatz araudia azalduko, baina jakina izango duzue, prozesu hau bi fasetan banatu dugu, lehen fase batean ponentzia politiko organizatiboa erabakitzeari begira, eta bigarrengo fase batean zuzendaritza berritzeko ariketari bide emango genioke. Lehen faseari dagokionez, esan bezala, eztabaida politiko organizatiboa burutzeko izango da, eta horren abiapuntua kokatuko dugu irailaren 29an zuzendaritza honek eta aipatutako prozesu kolektibo horren emaitza den zuzendaritza aurkeztearekin. Ponentzia honi, noski, zuzenketa bai partzialak, zein osotarikoak egin ahalko zaizkio, eta osotasuneko emendakinik egongo balitz, gaurkoan nolako asmo aurkeztu zaigu, berez aurreikusia dago prozedura bat osotasuneko emendakin horiek eztabaidatuak izateko eta erabakitzeko.
Esatea, salbuespeneko egoeran gaudela uste denok oso kontziente gerala, pandemia jarri gaitu oso tesitura berezian, eta zentzu horretan kongresu prozesu honetan estatutoek kontrakoa badiote ere, eta salbuespenari erreparatuta planteatzen degula zuzenketa horiek, bai partzialak zein osotasunekoak, filtrori gabe onartuak izatea. Esatea alde batetik pandemiaren elementua dela hain zuzen horretara eraman gaituna, baina baita ere aurrekari bezala pasa berri den EH Bilduren kongresu prozesua izan dugula eta horrek ere zenbait ikaspen utzi digula. Eta azkenik lehen fase honi dagokionez, aipatzea fase honetan herri batzarrak aurre ikusten direla, lehenik eta behin zuzendaritzak mahaigaineratuko duen proposamen horren gainekoak lehen hilabetean, eta aipatu bezala osotasuneko emendakinak edo bestelako zuzenketen inguruan eztabaidatzeko edo eta eztabaidan sakontzeko herriek aukera izango dute fase honetan zehar bestelako herri batzarrak deitzeko. Bigarren faseari dagokionez, zuzendaritza eraberritzeko edo zuzendaritza berriaren hautaketarako fasea izango zen, eta honetan pixka bat logika antzekoa, zuzendaritzak hautagaitza proposamen bat mahaigaineratuko du urtarrilaren orain ez daukate fetxa buruan, kronograman daukazute, eta honek izango du aukera hautagaitza alternatiboak edo eta norbanakoenak edo ardura individualak diren hoietarako ere pertsonak proposatzeko. Eta bigarren fase honetan, araudian jasotzen ez bada ere, aurre ikusten dira ere herri batzarrak, kronograman bai daukazue, hain zuzen, aurreko fasean ebatxiko den planteamendu politiko organizatibo hori herriratzeko, lurreratzeko herri zerriz, tokian toki, eta baita ere, zuzendaritza nazionalarekin batera, tokian tokiko ardurak eta ordezkaritzak izendatzeko edo hautatzeko. Azken aipamen bat, parekidetan gaur desente ateratzen ari da gure plan feministaren erreferentzia, honi erreparatuta edo bertan hartutako konpromisoen baitan parekidetasuna bermatzearen ikuspegian konturatuko zineten finkatu degula araudian zuzendaritzak emakumeen parte hartzearen 40% bermatuko duela, eta hemen ñabardura bat, badagolako aldaketatxo bat, aurretik genuen erreferentzia bazelako ratioena, alegia generoen artean 40-60 ratioa aipatzen zen, eta egokitzat jo dugu hain zuzen arreta jartzea emakumeen parte hartzean, eta noski goitik toperik edo mugarik ez ezartzea horri. Esate honekin batera ere, ja hemen nagola, kongresu prozesuari begira, zuzendaritza honek emakumeen parte hartzeari begirako konpromiso bat hartu duela, eta bestelako neurriak ere araudia zarago ere aurre ikusten direla. Eta azkenik nire pixkat interbentziarekin amaitzeko, Gotzonek esan du, egonda araudia ekarpenak egiteko tarte batean eskuragarri, 2 ekarpen jaso dira, eta egoki iruditu zaigu hemen pixkat aipatzea nola planteatu dugun ekarpen horiei erantzutea edo araudian txertatzea. Lehen ekarpena oso zehatza zen, eta proposatzen ziren zuzenketen bozkaketa tarteetan bozkatzeko epea amaitzen zen igandeetako eguerdian, eta proposamena biltzen zuena zen luzatzea gauerdira, nolabait ere jakinda, eta horretan seguramente EH Bilduren kongresua ere daukagu erreferentzia, segun eta zenbat ekarpen dagoen, bozkatzearen ariketa hori denbora eskatzen duela, eta bere horretan sartu dugu ekarpena. Eta bigarren pertsonak egiten zuena, bi aldaketa proposatzen zituen. Lehenengo batean planteatzen zuen modu esplizito batean agertzea jasotzen diren zuzenketen inguruan osatuko den memoriaren baitan zuzenketaren jatorrizko testu osoa jasoko dela, eta hori izan asmoa, horrela modu hain esplizitoan jasoa ez bazen ere,
eta lehenetsi da modu horretan jasotzea. Eta bigarrena, planteatzen zuena, osotasuneko emendakinik egongo balitz, nolabait emendakin horiek jarri ahal izatea militantziaren eskura, emendakin horiek aurkezteko epea amaitu aurretik, alegia aurkezten diren momentuan. Eta hori bai, ikusten da ezin dela modu horretan jaso, nolabait araudiaren bermeak badirelako epeak ere, eta zentzu honetan modu konkretu batean, osotasuneko emendakin bat baino gehiago egongo balitz ez lukelako aukera berdintasunik emango hoien artean ere, baino bai erreparatu nahi izan diogu pixka bat ekarpena bera jasotzen zuen, seguramente kezka bat bazela epealdiaren inguruan, osotasun emendakinak egongo balira, hauen eztabaidarako eskaintzen zen epealdiaren inguruan, eta gaur bozkatzera ekartzen dugun araudi berritu horretan, bai txertatu dugula epe horien zabaltzea. Beraz, gero ja, zuena izango da hitza eta bozka. Bale, orain lehen bezala galdera eta hausnarketetarako tartetxo bat irekiko dugu, beraz hitza eskatu, lehen bezala izena eta herria esan mesedez, eta etxetik jarraitzen ari zaretenok ere, edo herritik jarraitzen ari zaretenok ere, lehen bezala parte hartu aukera duzu zuen galderak bideratzeko. Bai, Tomas Ondarribitik, nik bi proposamen horiek luzatu dizkizuet, bata sartu duzu, bersio berrian, osongi. Eta bigarrena zen hori, zuzenketak edo proposamenak egiteko 2 hilabeteko epea dugu edo, irailetik 30-etik, azara 27 edo. 2 hilabeteko tartea, luzia da, eta ez dakigu zenbat zuzenketa edo proposamen helduko zaizkigun. Orduan, ni nire burua ezagututa, azaroak 27an, olako totxo bat iristen baldin bat zait, zeu aski ez dut denborik izango, eta gogurik ere irakurtzeko. Nire proposamena da, zuzenketak edo emendakinak sartuko diren heinean, online jartzeko, militantziak irakurtzeko, joateko aukera izateko, eta beste lan ez izateko, besteek ez. Eta beste aldetik, proposamen ofizialarekin pixkat berdintasuna bermatzeko, ez? Proposamen ofiziala edo ponentzia ofiziala irailak 29an uste dut argitaratzen dela, eta bestiak 2 hilabete gerogo, hori, alde batik, denbora izateko irakurtzeko, eta pixkat ponentzia ezberdinak alderatzeko. Hori da eskatzen duena. Bueno, igual erantzun bezala lehen aipatu dut, araudi batean nolabait epealdiak dira daukagun berme nolabait juridiko nagusia eta zentzu horretan importantea da, zentzu horretan araua bat eta bakarra izatea eta zentzu horretan planteatu da hain zuzen zabaltzea bat eta hori, jasotzen diren heinean ez publiko egitearena. Besteak beste ere, araudian irakurri badezue, planteatzen delako emendakinak ez dira jaso eta argitaratu. Emendakin edo zuzenketa bakoitzak ere baduelako kudeaketa bat, eta zuzendaritza honek ere egin behar du, harremanetan jarri zuzenketa horiek aurkezten duen jendearekin, adostasunerako alegin bat egin, ze normalean emendakin asko izaten dira transakzionatu edo dokumentuan txertatu daitezkeenak jasotzen diren bezala edo berformulatuta, ez? Eta guzti horren emaitza da nolabait azkenengo memoria horiek eta hori da argitasuna ematen diona prozesuari eta zentzu horretan resolbitu da pixka bat planteatzen zenuen ekarpena. Eta bigarrena, bai, egia da irailaren 29ko ponentzia hori zuzendaritzak aurkezten duena dela,
Baina, bueno, ez dakit, aukera berdintasunaz hitz egin daiteken edo, nik hitz egingo nuke gehiago erantzunkizunaz. Azken finean, zuzendaritza honek mandatu bat jaso zuen, orain dela 4 urte, horretarako zilegiztatua da, demokratikoki, eta horretarako ere erantzunkizuna du, alegia erantzunkizuna du, prozesu honi bide bat ezartzeko eta eduki bat ezartzeko, eta zentzu horretan zalantzi gabe, eta lehen Davidek aipatu duen zentzu berean, logikak edo lako araudiaren hasierako logika izan da, zuzen hori dela eztabaidarako abia puntua, alegia ulertzen dugulako, bai zuzenketa partzialak zein osotasunekoak horren gainean eraikitzen direla. Gaur bestelako asmo bat aurkeztu da hemen, inorrek ez du ukatuko, baino araudia beste modu horretan pentsatua dago. Lizartzatik Muñok galdetzen du preso ieslari eta deportatu politikoen parte hartzea nola bermatuko den. Bueno, jasoa dago eta pixkat honetan bai badaukagu esperientzia bai abianeko prozesuan, zein zoardiako prozesuan, bozka delegatuaren bidez egiten da hori, eta zentzu horretan akreditatu besterik ez dute egin behar, ordezkaritza horien bidez beraien parte hartzea bermatzeko. Horretarako egia esan ahalegin berezi bat egiten ari da hilabete hauetan, hain zuzen preso orok ordezkaritza horiek ziurtatua izan dezan parte hartu ahal izateko. Eta berdin ieslari eta deportatuen kasuan posible den kasuetan. Ze kasu batzuetan ulertuko den bezala zailtasun gehitu badago. Mikel Morenok Algortatik idatzi du ekarpen bat, hausnarketa bat, aukera berdintasuna eta parte hartzea bermatzen duen barne araudia da, inoizko handiena, agian gehiegizkoa ere bada. Etorkizunean filtro minimo bat izatea logikoa litzatekelako. Halere, testuinguru honetan filtrorik ez jasotzea, aitortu behar zaio zuzendaritzari, txalogarria. Beste ekarpenik? Bai, Joseba naiz. Gai honen inguruan eta batetik oraintxe bertan Gotzonek aipatzen zuenaren hildotik nik esango nuke, begionez ikusi daitekela hartu den jarrera nolai filtrorik ez jartzarena, ni neu personalki bintzat oso balantze kaskarra egiten dut, EH Bilduren emendakinen bozketa luze horretatik. Benetan ez dut sinisten, ehundaka emendakinak bozkatzen ditugunean, benetan horren inguruko, entzuten da? Bai. Horren inguruko eztabaida behar bezala egiten denik. Eta beraz batetik ere, oraintxe bertan uste dut Lizartzako kideak aipatzen zuen bezala, pentsatu beharko dugu, zein da metodorik egokiena, filtroaren inguruan, ez dakit filtro ere hitza den egokiena, hau da, nire ustez horrelako eztabaidak planteatzeko saiatu behar dugu, nire ustez gutxienez bi motatako ekarpenak egotearena, eta batzuk eztabaidetara joan daitezke, baina gero nik uste Nuriak aipatu duen bezala, badira gauza batzuk askotan ekarpenak egiten direnak, eta ondoren, zuzendaritzak askotan egin du, jendearekin hitz egin, adostasunetara eraman, eta ekarpen bezala ere hartu, eta beraz zentzu horretan, nik uste dut aurrera begira, hori kontuan hartu beharko litzatekela. Eta ulertzen dut, justu oraintxe bertan esan dudanagatik, EPEen inguruan planteatzen dana, edo emendakinen inguruan planteatzen dela egokiena. Ni bintzat eskatuko nioke zuzendaritzari, ahalegin bat egin dezala, mailaren gainean jartzen diren ahaleg eta emendakin gehien, guztiekin hitz egiten da, normalean, eta albaldin bada, hain zuzen ere, ekarpenak direlako, edo nolabait gehikuntza direlako, aberastu egiten dutelako, eta
eta funtsezko eztabaida suposatzen ez dutelako, horiek eztabaidara ez jutera, bozkatzera ez jutea, eta beraz alde horretatik ere, irekiak edo jarrera irekiarekin aurre egitea emendakin edo ekarpen guzti horiei, eta benetan eztabaida zentratzea egon daiteken ezberdintasunetan edo guztien artean daukagun ezberdintasunak edo gai ezberdinen inguruan egon daiteken aniztasunetan. Baina ez dut uste demokratikoa deni benetan 300 emendakinen inguruko eztabaida luze eta aspergarri bat burutzea, baizik eta uste eta ahalegin bat behar dela, eta ahalegin hori ordenatua izan behar du, eta uste zuzendaritzari dagokiola, jendearekin hitz egin, hartzen dituenak hartu, eta gero bitartekoa jartzea, denok emendakinak irakurri ahal izateko, denbora izateko, eta fundamentuz eztabaidatu ahal izateko. Beste galdera bat jaso dugu Azpeititik oraingoan, Orantza Alegriak galdetu du, akreditatu ez hitz egin dela, baina zaiola argi geratu, parte hartune jada izena eman da egotearekin nahikoa dan edo ez? Ez da nahikoa. Berez, akreditatuaz hitz egin dugunean interbentzionetan, ari ginen prozesurako espreski akreditatzen den jendea, eta prozesu honetarako zentxo espezifiko bat osatzen da. Eta orduan, lehen esan deten bezala, sortzailea den norok modu automatiko batean akreditatua da kongresurako, eta gaur artean momentu ezberdinetan sortu izen ematea eman duten pertsona horiek, edo zoardian, edo konferentzia politikoetarako, eta abar, guzti horiei bidaliko zaie mezu bat, nolabait, aktibatu dezaten kongresu prozesurako euren akreditazioa. Eta hori egin behar da irailaren 15 baino lehen. Alegia, irailaren 15ean, klik hori egin ez duena, ja ez dauka, parte hartzeko bai, baina ez du izango bozkatzeko aukerarik, bai? Parte hartzeko ere mugatua, ekarpena, beraz, hori alde batetik, dagoeneko izena emanda dutenak espreski kongresurako izen emate hori egin behar duten, naiz eta oso automatikoa edo prozesu hori erresteko bidea jarriko dan, klik batez, eta bestetik gaur artean inoiz izena eman ez duen horrek eman beharko du bere datuak nolabaiteko formulario bat beteta modu espresu batean irailaren 15 baino lehen. Beste galdera bat jaso dugu Andrea Gorlistik oraingoan. Emakumeen parte hartzea zertan oinarrituko da kongresu prozesuan zehar, zehaztapenik ematerik? Eskerrik asko. Berez, emakumeen parte hartzearen sustatzea bada gure plan feministaren ardatzetako bat, 4 ardatzetatik ardatzetako bat, eta zentzu honetan egin dugun apostua kongresu prozesuari begira bada hain zuzen modu esplizito batean elementu hori aintzat hartzea lanketa osoan. Metodologietatik hasita, barne referentzietaraino, herrietan egiten ari den komunitatearekin lanketan, edo irizpide komunikatiboak finkatzerako orduan. Orduan, honetan egia da, ez dagoela formula magikorik, baino bai dagoena da, ahalegin espresu bat egingo dugun orotan elementu hau aintzat hartua izateko. Eta gero, evidentea dena da, hemendik geratzen dena da, animatzea emakume hoi gure presentzia visualizatzeko, gure hitza agertzeko, eta seguramente erronka handiagoa dugu orain nolabai gonbitea luzatzen diegun emakume guzti hoiei, kongresuan parte hartzea zarago, etorkizunean sortu eroso eta jasangarriago bat eskaintzen.
Baina hori bada, eguneroko lanarekin egiten ari dana, plan feministarekin lantzen ari gerana, eta bueno, urratsak ematen hasia gera, eta asko dugu ibiltzeko, kontziente gera horretaz, baina konpromiso politikoa hor dago, eta bitartekoa ere badegu, hori importantea da. Beste hausnarketa edo galderarik? Bale, azken hausnarketa bat jaso dugu, eta hau botata urrengo puntuari helduko diogu. Azken hausnarketa honakoa da. Kaixo, arren ponentzien idazkera ulerterraza izan dadila, kontzeptu esdrujuloak alboratuz. Ez azken EH Bilduko kongresuan gertatu den bezala. Jendea erakarri nahi badugu, gauzak ere zehatz, baina xumean azaldu behar ditugu, eta askotan gure ponentziak irakurtzeak eta ulertzeak ahalegin itzela eskatzen du. Arantxa Manterolak. Orduan, unanimidade ikaragarri honen ondoren, ahalegin egingo da. Bale, urrengo puntora sartuko gara, gaurko bozketen artean esan bezala Berme Batzordea ere bozkatu behar da. Berme Batzorde horren funtzioa izango da nolabait gaur bozkatu eta onartuko balitz, onartzen den araudia behar bezala betetzen dela bermatzea. Batzorde hori arduratuko da sortu daitezken inzidentzien aurrean araudia interpretatzeaz, eta, esan edozein akreditatuk izango duela eskubidea Berme Batzordera jotzeko. Orduan, beste gabe hemen eskeman baduzue zeintzu diran Berme Batzorde horretarako proposamenak. Txema Matanzas Gorostizaga Arabatik, Mikel Totorika Baie Bizkaitik, Elorri Arin Elizagoien Lapurditik, Josu Bemont Barberena Nafarroatik, eta Jone Etxeberria Agirre Gipuzkoatik. Hoie dira proposamenak, eta honen bestean bozketetara pasako gara. Hor, karpetan izango dituzue baita ere halako txartel batzuk. Eta, hiru galderari erantzun beharko diogu bozketetan. Etxean edo herritik asanbladan jarraitzen ari zareten hori esan, parte hartu bertan, pantaiaren ondoan dituzuela formulatuta erantzun beharreko hiru galderak, eta bai ez edo txuri aukerak, beraz, nahi duzuen erantzuna klikatu eta zuen bozketak horrela jasoko ditugu. 5 minutuko tartea izango duzue bozkatzeko. Eta hemen berriz eskuz egingo dugu. Beraz, lehenengo galderari erantzunez, Zoardiatik honako ibilbidearen bilduma berresten duzu? Bai? Itxoin pixkat, hemen kide batzu daude botoak zenbatzen, orduan resistentzia pixkat egin besoekin. Nekatzen bazarete besoz aldatu daiteke.
Beno, burkideok, bai, o ez, o... Bai, bale. Ez... Vale. Eta txuri. Vale, vale. Bigarren galdera. Ados zaude kongresu prozesuaren araudiarekin, bai? Vale. Ez? Vale, eta txuri? Vale, eta azken galdera. Ados zaude berme batzordeko hautagaitzarekin, bai? Vale, listo? Vale, ez? Txuri? Vale, bozketa amaituta, orain tartetxo bat behar dugu, dena zenbaki guztia biltzeko, online jaso diren emaitzak ere batzeko, beraz, orain relajatu eta lasai egon tartetxo batez, musika pixka jarri edo, ez dakit. Bai, saiatu mesedez gehiegi ez mugitzen, bale?
Bai, bale, xeri mesedez zuen tokietan berriz. Jendea dator bain ikan, pixkat itxengo du. Bale, bueno, jaso ditugu emaitza guztia, bai hemengoak eta baita telematikoki bozkatu diranak ere, eta, bueno, esan, gaurko parte hartzea bai etxetik eta bai bertatik, 458 lagunekoa dela guztira, eta bozketan emaitzak honakoak izan dira. Bueno, balantzearekiko adostasunari dagokionez, baiezkoa 352 lagunek, ezezkoa 32 lagunek eta txuri 16 lagunek. Araudiari dagokionez, baiezkoa 359 lagunek, ezezkoa 14 lagunek eta txuri 26 lagunek. Eta berme batzordeari dagokionez, 362 lagunek bozkatu duzue baietz, ezezkoa 3 eta 14 txuri. Beraz, onartutzat ematen dira gaurko 3 dokumentuak. Vale. Eta, bueno, medioi paso eman aurretik, komunikabidei paso eman aurretik, udazkenera begira ditugun eta motzean ditugun erronka batzuk apuntatu behintzat egin nahiko genituzke, ez? Abagune hau baliatuz. Izan ere, kongresu prozesuari hasiera emango diogu, baina dinamika politikoa ez da geldituko. Egongo da kursoaren erronkak eta sorturen eginkizunez sakonago hitz egiteko aukera irailean, baina udazkenean zein testuinguru politikoan egongo garen ere, esan bezala zertzela batzuk eman nahiko genituzke, kongresu prozesua testuinguru horretan gauzatu beharko dugulako. Beraz, 4 erronka nagusi apuntatuko ditugu hola laburrean, bai. Lehena, pandemiaren ondorioz, gure herriaren etorkizun sozioekonomikoa goiti bera baldintzatuko dituzten erreforma eta politiken eztabaidak datoz. Eta horien aurrean herri gisa kokatu beharko gara. Eta krisiaren ondorio horiei aurre egiteko ere, aurre ikustekoa da, mobilizazio ezberdinak ere egongo direla. Beraz, enpleguaren eta zaintza sistema publikoaren defentsan borrokan segitzea tokatuko zaigu udazkenean. Bestetik, burujabetza prozesua eta erabakitzeko eskubidearen eztabaida sustatzen ere jarraitu beharko dugu, eta norabide horretan 21-22 lan urtean erronka politiko eta sozial handiak izango ditugu, orain ekaina eta uztaila hasieran aurkeztuko dira ekimen batzuk, herri eragileen aldetik, eta hurrengo kursoaren norabidea markatuko duten ekimenak izango dira, eta beraz, guri ere tokatuko zaigu horiek indartzea eta horiek ere azpitik gora sustatzea. Bestetik, preso eta ieslarien etxeratzeari dagokionez, urrats kualitatiboak ematen ari dira, hemen aipatu den bezala, elefantea nolabait mugitu dugu, eta orain tokatzen zaiguna da, inoiz baino gehiago, norabide egokian joan dadila edo segi dezala bultzatzea. Beraz, ez da itxoiten geratzeko momentua, bultzaka segi behar da, eta zentzu horretan, urriaren 23-ako jada sarek mobilizazio nazionala iragarrita dauka,
Eta konponbideari dagokionez, gatazka politikoaren konponbideari dagokionez, urriaren 14tik 16ra, Aieteren 10. urteurrena dela eta nazioarteko jardunaldi batzuk ere ospatuko dira. Eta gero, gure apropioa den azken hitzordu bat ere aipatu nahiko genuke, eta da irailaren 27. Bai. Hitzordu importantea da guretzat, batetik gure memoria aldarrikatzeko, gure ibilbidea aldarrikatzeko, eta baita gure proiektu politikotik etorkizuna proiektatzeko momentu importantea ere bada. Eta aurtengoan, apustu berezi bat egingo dugu, ekitaldi nazional bat egiteko, irailaren 25ean larun batez, beraz apuntatu agendan guztiok fetxa hori, eta bestetik irailaren 27an bertan, eskualde buruetan edo herrietan mobilizazioak egitea ere planteatzen dugu. Hoiekola udazkenera begira ditugun lerro nagusiak, baina motzago, hurrengo astetan ere baditugu erronka batzuk. Eta bizpahiru apuntatuko ditut. Batetik, uztailaren 10ean, dakizuen gisa, uztailaren 12an barkatu, Auzitegi Nazionalean epaiketa politiko berri bat hasiko da, 13 auzia bezala ezagutzen dana. Eta uztailaren 10erako Donostian eta Bilbon manifestazio nazionalak daude konbokatuta. Eta etxe honi dagokio bereziki manifestazio horiek indartzea eta ondo ateratzen direla bermatzea. Beraz, epe motzean erronka hori daukagu. Eta egun berean, Baionatik Donibane Loitzunera, bake artisauek deituta, beste mobilizazio bat egingo da, gizakate bat, kasu honetan, Jakes eta Jonkeparen askatasunaren alde. Bestetik, erabakitzeko eskubidearen auziarekin lotuta, 11 gara ekimenak ere mobilizazioa deitu du, edo ekimen nazionala deitu du Bilbon uztailaren 3an, eta hori indartzea ere badaukigu, eta hortan bertara jutea. Eta azkenik gogoratu, aipatu da, kongresuari lotuta topaketak ere egingo ditugula, udara honetan, uztailaren 17an Durangon eta abuztuaren 28an Oiartzunen, eta ponentzien osaketarako eta hausnarketa kolektiborako inflexio punto importanteak izango dira, eta beraz, importantea da gu guztiok ere bertan parte hartzea, egun batean edo bestean, bietan ere bai nahi baldin bada, eta animatzea gure ingurukoak ere hor parte hartzera, bai. Eta, honen bestean, batzarrari amaiera eman aurretik, orain komunikabidei sarrera emango diegu, eta bitartean jarraitu zuen tokietan, mesedez, orain ez mugitu, jarraitu musukoak jantzita, eta ondoren Arkaiz Rodriguezek eta Lur Albizuk hartuko dute hitza.
Mugimendu eraldatzaile ororen zeregina da askapen prozesuak aurrera eramatea. Beti herriaren mesedetan. Herriak sortu zuen ezker abertzalea, herriari zor gatzaizkio. Eta ikuspegi horretatik diogu, etxeko lanak egin ditugula. Gure burua eta gure estrategia berritu ditugu. Gure ardura guztiak gure ganatuz eta herriari argi hitz eginez. Gaur, azken urteetako jardueraren balantzea egiteko unea izan da. Iraian, kongresu prozesuko eztabaidei ekin ahal izateko. 4 urte hauetan, behin betiko itxi dugu aurreko ziklo politikoa, eta behin betiko ireki ziklo politiko berria. Gaur, ezker abertzalearen estrategia aldaketatik 10 urtera, egoera guztiz desberdina da. Eta hori batez ere, ezker abertzalearen alde bakarreko ekimenari zortzaio. Hemen gaude batez ere, ekinbide kolektibo erraldoi honen parte garelako. Proiektu politiko baten alde borrokan jarraitzen duen komunitatea. Bigarrenik, denbora honetan ezkerreko subiranismoa indartu da, eta nola gainera. Lan eskerga egin dugu Euskal Herria Bildun eta Euskal Herrian bain gure aliatu estrategikoekin batera. Egun, Euskal Herri osoa aintzat hartuz, ezkerreko subiranismoa bigarren indar politikoa da. Lehena, zinegotzi eta udaletxe kopurua aintzat hartuta. Eta inoiz, baino eragin gaitasun handiagoa du, bai legebiltzarretan, bai Euskal Elkargoan eta baita Madrilen ere. Hirugarrenik, behar baino askoz ere beranduago eta motelago bada ere, hasi gara Euskal preso, ieslari eta deportatu politikoak etxeratzen, urte luzetako mobilizazio jarraituari eta ezkerreko subiranismoaren aipatu indartze horri esker etxeratzen hasi ere. Bide horretan sakondu eta berau azkartzea da, orain erronka. Guztiak gurekin behar ditugulako, etxean, kalean, herri honetan bakea eta Euskal Errepublika duin bat eraikitzen. Lau urte hauek borroka eta aldarri eraldatzaile askoren olatua izan dira. Harrokeriari gabe baino harrotasunez esan dezakegu, hoietan guztietan izan direla sortu eta ezker abertzalea. Autoritarismoaren eta fasismoaren kontrako borrokan, borroka feministan, pentsionistenean, erabakitzeko eskubidearen alde zein preso, ieslari eta deportatu politikoen etxeratzea eskatzen. Finean, eredu sozial alternatibo baten aldeko borrokan. Gaur, ezkerreko independentismoa duela 4 urte baino indartsuagoa da. Ibilbide emankorra egin dugu, eta aurrera begira asmo nagusi bat dugu. Herri honen erritmoa bizitzen segitzea. Bada bide horretan, beste zer baino lehen, pandemiak areagotu duen krisi egoerari aurre egin behar diogu. Krisia ezin dute betikoek ordaindu, ezin dugu betikoek ordaindu, goikoek ordaindu behar dute. Eta horretarako, langileekin, feministekin, etorkinekin, pensionistekin, gazteekin, eskuz esku eta horpoz horpo borrokatuko gara. Instituzioetan, baina bereziki eta batez ere kalean. Behar duguna ez da normaltasun neoliberal horren berreraikuntza. Behar duguna sakoneko eraldaketa da. Ze normaltasun da berreraiki nahi dutena? Normaltasun horretan planeta kolapsora eramaten ari dira. Normaltasunak gazteak etorkizuneko perspektibari gabe uzten ditu. Gehienon bizitzak etengabe prekarizatzen ari dira. Zaintza lanak prekarizatu eta soilik emakumeen gain uzten ditu. Euskara eta euskaldunok etengabe mespretxatzen gaitu. Bizitza hobe baten bila abiatzen diren milaka lagunen bizitzak arriskuan jartzen ditu normaltasun horrek. Onaino ekarri gaituen normaltasuna da berreraiki nahi dutena, eta ez diegu utziko eta ezin diegu utzi. Behar duguna ez da normaltasun horren berreraikuntza. Bizitza eta haren zaintza erdigunean jarriko dituen zibilizazio berri bat da behar duguna.
Estatukoa aldatu nahi dugu, aldatu behar dugu. Kapitalismo patriarkalak bizitzak narriatu eta suntsitzen baititu. Eta aldaketa hori gauzatzeko burujabetza behar dugu. Ser cada vez más Estado y cada vez menos autonomías o territorios dependientes de Francia y España. Ese es el reto de época que vivimos en Euskal Herria. Y lo es porque es la única manera de superar esta locura y desorden neoliberal que nos lleva a la destrucción del planeta y la vida. Necesitamos una sociedad consciente, crítica, movilizada y comprometida. Y necesitamos unas estructuras de Estado a su medida. Euskal Errepublika bat, demokratikoa, sozialki justua, feminista, euskalduna eta planetarekin errespetukorra. Hurrengo hilabetetan, erronka hoiei guztiei ahalik eta eraginkorren erantzuteko, galderak egin eta erantzunak bilatuko ditugu. Erantzun politikoak eta organizatiboak, eztabaida eta hausnarketa kolektiboak. Atzo, gaur bezala, gakoa, antolakuntza eta borroka direlako. Azken horri lotuta, sortun praktika feminista garatzeko urrats berriak emateko erronka dugu eskuartean. Duela 4 urte plan feminista bat osatzeko eta martxan jartzeko konpromisoa hartu genuen, eta hala egin dugu, baina norabide horretan kongresu hau baliatu nahi dugu urrats kualitatibo berriak emateko eta emakumeon parte hartzea biderkatzeko maila guztietan. Zentzu horretan, militante feministoi egiten duzuen lan guztia eskertu nahi dizuegu. Plazerra da zuekin batera borrokatzea, bidea egitea, konspiratzea eta kolektiboki lan egitea. Ez da erraza, baina zuek gabe ezinezkoa litzateke egin nahi dugun bidea eta eraldaketa feminista gauzatzea. Eta horri lotuta, arkaitzuk utziko duit inpasau eta eskerrak eman nahi dizkiet ere, azken 4 eta 5 urteetan lanean egon diren gazte borrokalari biei guztiei. Haiei esker ezker abertzalea salbatuko delako. Erronka itzela dugu datozen hilabeteotan. Eta hoi bezala, galdera hauei praxi politikoarekin erantzuten asmatu behar dugu. Kideak saretu, entzun, eztabaidatu eta are indartsuago aterako gara urtarrileko kongresutik. Beti ere, helburu argi bat gogoan, herria. Beraz, animo, segi lanean, segi antolatzen, segi borrokatzen, Gora herria! Sí. Ya está. Eusko udariak gara. Herria sozialista! Gora Euskal Herria feminista! Gora herria!
Beno, Eusko Udariak abesten aurreratu zarete, eskertzen da gogo hori. Amaierako ohar batzu beste gabe. Asteko eskerrak etorri zareten guztioi, benetan ederra izan da berriz ere aurpegiak ikustea, elkarrekin gaudela sentitzea, eta gogotsu, espero dut irtengo garela guztiok ere hemendik. Orain irteeran, hor, bakoitzak herrietara eramateko poltsa bana izango duzue, hainbat material eta bitartekorekin, bai, herrira joan orduko, lanean hasteko aitzakiarik ez izateko. Bestetik, kanpoan pintxoak eta, hemen animador soziokultural, orain, pintxoak eta ardoa, dago, bai, ospakizun eguna ere badalako gaurkoa, eta, elkarrekin ere hor, tertuliarako tarte goxo bat izan dezagun. Eta azkenik gogoratu arratsaldean manifestazio bat dagoela hemen Iruñan, Nafarroa Berriz Altxa ekimenak deituta, eta orain modu ordenatuan eta pixkanaka aterako gara, bai. Beraz, hoxe, badugu ekimena, badugu gogoa, eta aurrera.